Martxoaren 29an ikasleok kaleak hartuko ditugu hezkuntza sistema aldatzeko ikasleria martxan Lelopean, Hego Euskal Herriko hiriburu guztietan. Pandemiak aregotu dituen arazo zein krisi aurre egiteko eta honen konponbide bat exigitzeko egingo dugu. Lehenik eta behin, hezkuntza sistemaren egoera salatu nahi dugu. Ustuduta dagoen hezkuntza sistema baten ez den gaituzte, eta ikasleon hitza errespetatu gabe erabakiak hartzen dituzte. Hori ikusi daiteke zein den ikasleon papera hezkuntza sisteman. Gainera, euskara ikasteko zailtasunak ditugu Nafarroako leku askotan. Baita ere, krisian hizkuntzen egoera salatu nahi dugu. Mutur eskuineko gorakada eta horren ondorioz, gorroto diskurtsoen edo eraso, matxista, LGTB-fobiko edo arrazistak salatu nahi ditugu. Baita gure amalurraren suntsipena. Baita ere, hezkuntza sistemaren prekarizazioa salatu nahi dugu. Hezkuntza sistema prekari batean ez den gaituzte. Non ratioak oso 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 handiak diren, 30 pertsona klasean gaude, eta horrek ondorio lagatu ditu ikasleongan zuzenki, gure ikasteko prozesua oztopatzen baitu. Laugarrenik, kontrolen hezkuntzan salatu nahi dugu, 3 puntu hauek nabarmendu. Lehenik eta behin, ikasle antolakunen kriminalizazioa salatu nahi dugu, honekin batera kontrol mekanismoak gure egunerakotasunean, eta bestetik indar polizialen presentzia handitzea. Eta azkenik, guzti hauen batura dena, ondorio psikosozialak salatu nahi ditugu. Hezkuntza sistema honekin gure osasun mentala kaltetua ikusten dugulako, baliabideak ematen ez dizkigutelako sozializatzeko, eta gainera hezkuntza ibilbidean presio eta beldurra sentitzen dugulako. Eta guzti honekin gomendatzen zaituztegu egingo den mobilizaziora, martxoak 29 izango dena. Gora ikasleon borroka!